Nik esango nuke bigarren hori. Garai hartan sektarismoaren garaia izan zen. Alderdi bakoitzak eta alderdi piloak, eta bakoitzak pentsatzen zuen edo pentsatzen genuen zure jarrerak zirela egiazkoenak eta hola, eta besteak konbentzitu egin behar zenitula, ez batasun bate lortzea denon artean, naiz eta lagun guziek batasunaren alde, esaten genuen, geundela. Orduntzuk esan duzuna hori, burges txikiak eta gero bestea espainolistak eta nik uste dut, muturreko jarrera zirela. Nik gogoratzen dut, sextan sortu zenean, garai hartan, esaten zena zen, ezberdintasun bat jartzen zela. Nazionalismoa eta abertzaletasuna. Nazionalismoa esaten zen interklasista zela, ez pequeño burgués. Interklasista, eta hori nik uste dute, bai, egia dela. Azken finean, nazio horren Euskal Herriaren aldeko jarrerak, mantentzen direnak, balitezke izatea, eskubikoak edo zentrokoak edo eskarrekoak, eta hori, bai. Eta hori zen aldarrikatzen zena, eta bilatzen zen bidea zen, lehen esan dudana, langile alderdi bat esatea. Orduan, zure proiektua alderdi bezala, erakunde bezala, ez zen bide hortatik jorratzea. Naiz eta gero, unidades de accionetan eta hola, PNV-kokin edo beste batekin biltzen ziren, akordio batzuetara ligatzen ziren, inkluso estrategikoki ere lehenengo urtetan fronte baten aldeko mezuak zabaltzen ziren, baina nik esango nuke, bai, agian igual eztabaida batzutan egiten zen, sois unos pequeños burgueses edo lako zerbait, bai, baina politikoki planteatzen zena zen, hori, nazionalismoa interklasista zela, zure bidea, jorratu nahi zenun bidea beste bat, beste ezberdin bat zela, eta orduan, zuk joaten ziren alde hortatik. Kontrakoa, lehen esan dudana, jarrera nik esango nuke etnizista batzuk ere bat zeuden hor abertzaleen artean. Eta bakarrik autodeterminazioaren aldeko mezua defendatzeagatik, baina espainolistatzat hartzen gintuzte. Zeren bakarrik aldarrikatu behar zelako independentzia. Eta independentziaren alde eta estrategikoki ez bazenun hartzen hori batzuk, ez ezker abertzalekoek, ezker abertzaleko batzuk, esaten zuen hori espainolista zela. Eta nik uste dute bi muturroiek espainolistatzat hartzen gintuztenak eta gero beste aldetik abertzalea izateagatik burgues txikiak izatea hori sektarismo hutsa zela.